Kontxo, lanean izarete. Bai, zuen dago hemen izenburuaren bila. Apuntatu naiteke? Eta zehazki zertan ari zarete orain? Ideia zurrunbilo bat eman gabiz, eta hemetik hitz eta joko pila bat urtengo die, danak apuntatzen gero. Saiatuko kontzeptuak esarrapikatzen edo bintzat berba guzti hauetatik aukeratu behar dugu bost. Zalantza dugu gunien, kendu behar dugu. Ideia hon bat lortzeko, argi dago, ideia asko baztertu behar direla. Azkenean, aukeratu ditugu gustokoenak. Bost kriterio markatu behar ditugu. Kriterioek erantzun behar diote lehenengo helburuari, euskara eta publizitatea. Izenburu deigarri bat. Eta orain, puntuaketa. Emaitza hitz eta pitz publiz da. Azkenean, moldaketa posible eta guzti itxurazko izenburua lortu dugu. Jar dezagun bere lekuan, atalaren izenburuan. Beraz, baukagu izenburua. Hitz eta pitz, publiz. Eta hoi, txakoli. Komunikazio estrategiak, publizitate kanpainak, enpresa nortasunak, kudeaketa, grafismoa, publizitate enpresa batek denetari jakin behar du, ezta? Bai, jakin behar duen parterik importanteena da zer esan behar den, nori izan behar zaion, eta zelan hitz egin behar den, esan behar zaion horri errez hurbiltzeko, ezta? Baina egia da, jakin behar dugula gero, danetarik kudeatzen. Argazkilari, imprenta, rotulista, grafista, danetari jakin behar da bai egia da. Eta euskal publizitateak baldu etorkizunik. Itzela, batetik euskarak berak badaukalako halako herri babes importante bat eta txikia ematen duen arren badaukalako garrantzi bat. Eta gero beste batetik publizitatea bakoitzean fokatua dago, publiko bakoitzan hobeto aukeratzen dira eta aukeratzen denean publiko euskalduna, publiko euskaldunengana hurbiltzeko zelan hobeto euskaraz baino, ezta?